Kaixo, oierreko hitza zarete? Hemen gaude, ni porros naiz? Mari Batatx! Eta Kirritx? Bueno, oraindik ez, baino bidean. Legazpin gaude gaur, gure ikasturteko lehen eguna da, urtero egiten dugun bizita, aurtengoa Amalur. Orain dela, dozena bat urtetik gora, landu genuen baserriaren gaia. Baina eruditzen zitzaigun, versio gaurkotu bat egin bat genuen, ez? Aldaketa asko izan dira. Garai hartan Amona Josepina izan genuen bezala, eta pixkat atzera begira jarri ginen bezala, orain aurrera begira jarri nahi dugu. Ilargi izango dugu, baserritar gazte bat haurdun dagoena, baserriari jasangarritasuna, osasuna, ekologia, aurrera begira, Amalurra, pixkat beste zentzu bat, beste zaintza bat emateren alde. Eta baserriak dauzkan onura guztik eta zer nolako beharrezkoa da baserria gaur egun gure guztiontzat Amalur artebeko zezuna. Ilargi esan bezala urrun dagoelako. Eta umetxo baten zai dago. Eta umetxo hori jaioko zaigu. Eta izena jarriko dugu Amalur. Orduan, Amalur gure besoetan zaude. Amalur, zure eskuetan daude. Ama eta lurra, deno garelako lurraren semea da. Astuak, Jose Ortazabalen astuak, otar batera emango du eskolara. Eskolan ere, baserriko produktuekin edikatzen direlako egunero. Eta gero, Jose Ortazabalen poemak musikatu ditugu. Jose Ortazabal ezagutzen denuen, idazle bezala, olerkari bezala. Oso idazkera jostaria dauka, oso ulerterraza, oso umena eta oso gurea. Eta honela 5 urte hil zenean, aratza gatu zitzaigun sartuta bihotzean, ez? Bera ezagututa, ez duen aurkurarte bere olerki musikatu. Da gauzak nola diren, bere semea, Tolosako bonberenen ezagutzen genuen, eta izan da elkarlan bat familiaren bi semeen emaztearen eta gure artean. Tasuna, ez da kabitzen bihotzean, ez da kabitzen buruan,